Zertaz ari gara. Ari gira komunikatzeko molde batetaz baino gehiago, uste dut bizi filosofia batetaz. Bai, ongi izatea eta bilatzen duen filosofia batetaz. Ordan Arbera ikastola sortu ginuen duela 10 urte eta hastapenetik komunikazioa ez bortitza izan zen ikastolaren baitan. Eta gero urteekin komunikazioa ez bortitzak hartu du gero taleku gehiago. Hor proiektu hortan txertatu diren erakasle eta balangile eta burasoek ere ikasi baitute eta sartu baitira ikas prozesu hortan. Eta gaur egun, bai, uste dut zinez gure ikastolaren barne bizian txertatua dela eta buraso elkartean ere adibidez gero eta gehiago bilakatzen ari da tresna bat erabakien hartzeko adibidez eta deren adostasuna eta bilatzeko eta tresna bat bezala. Adibidez guretzat komunikazioa ez bortitza da lehenik agera mementoa. Egan nahi dut, goizetan, aurrak etortzen dira hien etxetatik, etortzen dira ikastolara, eta talderatzea adibidez zaintzen dugu. Eginez joko batzu, eginez partekatze edo trukaketa mementu batzu, zinez zaintzeko aldaketa hori. Gero, komunikazioa ez bortitza, bizitzen dugu ere katazken inguruan, noski, ez adostasunak badirelarik ikastolan, edo baditugu tresna ezberdinak horien lantzeko. Komunikazio ez bortitza baliatzen dugu ere elgar eskertzeko, ospatzeko, mementu honen agerian emaiteko, pentsatzen baitugu hori ere garrantzitsua dela. Eta erabiltzen dugu ere erabakiak hartzeko mementoan, erabakiak hartuak izaiteko denen adostasunean eta ez gehiengo baten adostasunean, eta hori dugu adibidez experimentatzen ere burasoekin gaur egun. Ordan, bai, eztabaida egon da, ongi, gaizki, batzuek egiten zuten, objektiboki ekintza batzu alere gaizki dira eta kondenagarria dira, eta agituak ziren edo ez zuten onartzen nunbait ikuspegi hori. Eta ez da ahas hori, uste dute nahi duena, da ikustea gauzak ikuspegi hortatik gaizki edo ongi, horrek ez gaituela laguntzen gauzak aitzinatzeko edo ez gaituela neura eramaiten. Ordan nahiago dugu obserbatu, behatu gertakaria eta ikusi pertsona bakoitzaren gan zerakin izan duen. Eta horren inguruan gero lan egin egiparatzeko, mina sortu barin bada edo beste. Baina garrantzirik eman gabe, nunbait moralan edo bai. Behaketa egiten delarik da behatzea egoera bat kamarak egingo balu bezala eta interpretatu gabe, paitu gabe eta hori uste dut jendek berez buruan epaitzen dugula, interpretatzen eta hori ez da aldatzekoa. Eta justu kontziente izaitea eta jakitea beresten. Hor, ari naiz interpretatzen bestearen jajera, ari naiz pentsatzen hori uste duela edo beste eta biskat garbiketa egitea eta atxikitzea zinez behaketa, gero hortan eraikitzeko segida. Bai, egia da, enik gertatu zait berriki hola ikastaldi batean neska batek, neska bat bizi ukitua izaitea eta errantzi da nik ez dakit behatzen. Bakarrik dakit epaitzen, interpretatzen, ariketa baten ondotik, ari zen konturatzen urteetan hola funtzionatu zuela eta inguruko jendeak ikusten zituela hola. Eta uste dut, bai, lehenik dela hortazu hartzea eta mekanismo horiek desegitea eta bai, hainbatean berriz ikastea zerbait alta naturala dena. Bai, desikastea parte, edo gutxienez, bai, ez da dena alde batera uztea ere. Banan da, gauzak argi ikustea eta jakitea beresten. Uste dut, lehen gauza dela gatazka zer den ikustea. Ez, gatazka deitzen dugu uste dut gehienetan gatazka handi bat. Banan eguneroko ezadostasunak eta berbada ez ditugu tratatzen edo ez ditugu kondutan hartzen. Eta orduan gero emendatzen eta gero ditugu gatazka potoloak. Nik uste dut hori lehen gauza berbada ikasi behar ginukeela gure ezadostasun txikien edo kezka txipien elgarria saltzen eta gatazka gutxiago litaikela.
eta gero gatazken tratatzeko, bai, hor badira tresna eta esperientzia interesgarriak, uste dut munduan zehar eramanak izan direnak, eta emozionantzeko, iduitzen zait gero eta tresna gehiago badela hor ere, eta dela, bai, noski, txipitatik, nik entzute dut txipitatik ikastea dela interesgarriena, eta hola, halere uste dut heldutan ere, ordu dela behiz ikasteko gorputzeko sentsazioak entzuten, eta gero hitzak emaiten, sentimendu hitzak emaiten sentsazio horieri, eta bai, nidu itzen zait, beste eremu askotan bezala, baina iruditzen zait eskola nunbait krisi egoera batean dela, eta nunbait erakasleak ez direla osoki beteak egiten duten hortan, burasoak ere ez direla osoki beteak, adibidez, ni hartzen naiz ikastolan, ez du lehen zuen garrantzia eskolara joateak eta aldute etxen egon, edo porretara joan eskola garaian, edo olako gauzak ere ikusten dira. Eta zinez iruditzen zait hori interesgarria dela ikustea, ez gaitu betetzen den bezala, eta zen nahi dugu atxiki edo nola nahi dugu gure aurrek ikas dezaten, eta uste dut dena ahapentsatzekoa dela. Nik lortu nahi nukeena da pixkat kontzientzia ajaraztea gauza batzuen gainean. Behar gehien maite dutana da irakasleak bi egunez ikasle posturan direla eta dutela obserbatu nola da jokoak badirelarik tartea, nola da mugimenduan ikasten dutalarik, nola da auzoarekin partekatzeko aukera dutalarik, ene emozioen azaleratzeko aukera dutalarik, eta nahi nuke horrek zerbait piztea, gero haien praktiketan ere saiatzeko gauza batzu sartzen edo bide hortan.